Gipuzkoako enpresetan lehiakortasun jasangarria eta hirukoitza mermatu aldea garrantzizkotzat jotzen dugu euskeraz ere lan munduan bere bilakaera izatea. Enpresa lehiakorra izateko ere bertako hizkuntza eleanitz batean lan mundu hortan ere moldatu eta lan egiteko aukera izatea. Azkenen duala egitera etortzen dien jendearen bitartez laguntzen digu sortzen ere etorkizuneko taldea. Eta horregatik lehenago esan duten bezala guk lanbide heziketa beharrezko daukeu. Eta saiatzen geana da ikastetxeekin oso harreman zuzena, gertukoa eta ona izaten, azkenen bizitzan martxan jartzen dituzun edozein erronketan kalidadezko harremanak edukitzea funtsezkoa delako. Amestoi enpresan euskerie oso oinarri hartute dauke, oso garrantzitsue da, eta bai enpresa guztixen hartin eta aldan-danetan euskerie da gure izpide. Kide danan hartin euskeraz komunikatzea eta aldaneaino behintzat euskeraz etxe deu. Beraz, errekonozimentu bat da guretzat hau eta poza handiz hartze deuna bat. Dago webgune bat eta hor dago informazio guztia. Lanbide heziketa dual euskeraz egin ahal izateko. Bai enpresentzat, lantokientzat, eta bai ikastetxe eta bai ikasleentzat. Hiru atal ditu eta hor dago informazio guztia. Orduan edonork izan eman baldin badu, web orri hori erabili dezake. lhdualaeuskeraz.eus